Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, presta ezazu gure bihotza zure graziaz, Kristo zure semea etortzean, betiko biziaren mailan esku hartzeko eta zeruko janarian parte izateko gai aurki gaitzan, bera zerbitzari dugula, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, luzaro gabe Libano loretegi bihurtu da, eta loretegiak orain iduriko du. Egun hartan gorrek entzungo dituzte, liburuko hitzak, lauso gabe eta ilunik gabe, ikusiko dute itsuen begiek, apalak alaituko dira berriro jaunarengan, eta behartsuak poztuko Israelgo santuarengan. Ezpaita izango orduan nagusi gogorrik, gizon irri egilea ondatua izango da, eta gaiztakeri zale guztiak galduak izango dira. Besteak, beren hitzez salatzen dituztenak, auzitegian gezurrez salbatzen dituztenak, zintzoa uskeria batengatik galtzen dutenak. Horregatik, honela mintzo da jauna, Jakoben etxeko jainkoa, Abrahamen salbatzailea. Jakob ez da gehiago lotsatuko, haren aurpegia ez da gehiago lotsaz gorrituko. Izan ere, nik haren erdian eginak ikustean, nire izena santu aitortuko dute. Santu aitortuko Jakoben santua, eta Israelgo jangoikoaren beldur izango dira. Buru galduak zentzudun egingo dira, eta marmarizaleek jakinbidea ikasiko dute. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut argi eta salbamen. Jauna dut argi eta salbamen, nork ni beldurtu. Jauna biziaren babes, nork ni izutu. Jauna dut argi eta salbamen. Jaunaren ontasuna ikusi ustean, nago bizien lurrean. Itxaron jaunagan eta kemen izan, bizkor bekizu bihotza eta itxaron jaunagan. Jauna dut argi eta salbamen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus bidean zijoalarik, bi itxuk jarraitu zioten oiuka, errukizak izkigu Dabiden seme, eta etxera iritsi zenean, itxuak hurbildu zitzaizkion, eta Jesusek esaten die, sinisten alduzue hori egin dezakedala, haiek erantzun, bai jauna. Orduan, begiak ukitu zizkien, esanez, gertabekizue sinisten duzuen bezala, eta ireki zitzaizkien begiak. Jesusek zorrotz agindu zien, begira gero, ez dezala inork ere jakin, baina haiek aterata, haren izena herrialde guzti hartan zabaldu zuten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, Jesusen etorrera, ez da, bere lehenengo etorrera bintzat, ez da modu oso ezagunean gertatu, baizik eta humiltasunean etorri nahi izan du Jesusek, izkutuan bezala. Eta ikusten dugu, bere jaiotza gertatu zela estalpe pobre batean, abere artean, bizitu zela bizi izkutu batean. Bakar-bakarra evangeliotan agertzen zaigu, Jerusalenen galdu zen ehun hartako gertakizun ura, hain zuzen ere tenploan galdu, eta gero Mariak eta Josek arkitu zuten Jesus, garai hartako idazlari eta jakintsuen artean hizketan, baino, esan genezake hortaz aparte, beste ezeretzaigu agertzen, bereziki aipagarria gertatu zenik Jesusen bizitza, bere bizitza izkutua izan du baitzen. Eta gero ere bere bizitza publikoan humiltasuna, pobrezia, halako modu oso
jendeak espero zuenaren ezberdinean etorri zan Mesias salbatzailea. Hori bai, egia erakutsiz, hori bai, jaunaren hitza ulertzera emanez, hori bai, ezaugarri harrigarriak eginez. Horrek baino, esan genezake pixkeka deskubritu behar zela Jesus, baita bere ikasleek ere, berarekin 3 urte eman zituztenek, behar izan zuten piztuera ondoren, berarekin topo egin ulertu ahal izateko Jesus nor zen. Bigun zaitzatela jauna gure otoitz eta eskaintza apalauek, eta gure aldetik merezimendurik ez dugun ezkero, lagun dezaigula zure errukia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna gandauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, zuri eskerrak ematea. Jauna non nahi eta beti, guk aita guztiz santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek antzinatik adirazia, ama Birjinak maitasun samurrez sabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozez ari gera eguberri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan eta beraren gorespenetan alai. Horregatik engiru eta goien geruekin ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti esaten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak osana zeru goienetan, bereinkatua jaunaren izenean datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoalan ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Birjina Toatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna,
gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Eukaristiako espiritu janari honek aserik, otoitz egiten dizugu jauna. Erakus ezaiguzu sakramentu honetan parte hartu dugunoi, lurreko gauzak zentzuz erabiltzen eta zeruko ondasunak maitatzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka, zaitzatela jainko guztiaduna gaitak, eta semeak, eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Zatoz jauna, zatoz lurrera, zure herri hau salbatzera. Zatoz jauna, zatoz lurrera, zure herri hau salbatzera.